Teieribarri beti izen da, ezta? Bai, Teieribarri, bai. Ze, atxine izen zan teieri fabrike, segun antzaite zeituen hemen, niteko tentzute gure aitit edo birraititen denporan, ite zeituen teiak eta ladriluk horretarako. Eta horretatik deko, fabrike sarratu zanen, segun antza, gero ieudin hau, etxe hau eta... Eta non egon zan hori fabriketeiana? Bertan. Amendik gerun? Bai, etzen azpin, ondino, akortan asobrein gendunen, sondea gendun apuret eta labak topa gendu zen, atxine teiak eta ladriluk egosteko labak topa gendu zen, nola hu... Zer direz, labasun estiloko labak ziren? Bai, bardinantzeko. Arrisko? Bai, hartu iteko labati pokoko esako jugueten egon zin, segun antza etzen azpin bi zuertakun topete, bai. Eta entzunte deko zu atzinekori zelan iten ziren teiak eta? Bai, eskuz. Molde eskuzin, egozi eta ibini eguzkiten, eta gero bakotxak erango zeitun bere teieture. Bai.